partere torten zan, zer baten, baltz baten, mantu baltz baten barruen, holana zeuzer maleta bat deula, holana albon deula, zerin, eta ontxeria ia, zeintxu diku hemen Miguel da Gozana kwartur eta zerin, zeintxuak ekartu. Atxie gumeek, txikerrak egoten zenean, parterek ekartu. Parterek ekarte honume, ez da? Eta gero, harik ordu edo, handi. Eta zer esaten zen, erosi itxeule parterek edo... Erosi itxeule ume edo... Frantzikiet batzen zen. Frantzitxik, ez da? Frantzikiet zen, ordu nume frantzikiet zen. Bai. Frantziki, parterek frantzikiek garratxe. Horrek izaten ziren, ume diomoneko esplikazioak. Eta orduan atrasu, eta hori memori dekonik, zelana, ia Miguel, hemen dator ba. Hemen datorra, eta orduan izan jakin, jaio arte namutilez neskatu ez jakin zeinak. Claro. Eta hemen datorra zein eta Gozan kwarturia Miguelia. Eta, kampo, gente bere gonzan eta kampo nado, nintzen ibai betan nada. Kasu ez areka harri zetan, dana, ikusten duzu. Negarrez behar zetan, badaki negarreki bera badaki umek. Eta gero haikuse polik eta haikuse eta gero posi. Frantzik etorretu, aka Andrik ekarrela eta Maria Subitiak usetan zen orduan, partere, aramintzen. Nik hori memoria edeko. Bai. Zelana, zertu zen.